Egunon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan Irati Bilbao elkarrizketatuko dugu eta berak bere musika ibilbideari buruz hitz egingo digu. Baina lehenbizi ikus ditzagun efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1781an, Haitiko iraultza hasi zen. 100.000 esklabo armak hartuta altxa zirenean, Saint-Domingue kolonia frantsesean gobernuaren aurka. Garaipen militar handia izan zen François Toussainten gidaritzapean. Handik 13 urtera, 1804an, iraultzak fruituak eman zituen. Esklabotza abolitu eta beltzen agindupeko lehen estatua eratu baitzuten, Haitiko lehen inperioa. Ez zieten inoiz barkatu, eta egun ere, Haiti munduko herrialde. 1940an, Leon Trotsky hil zuten piolet batekin buruan jota, Mexiko hirian Ramon Mercader kataluniarrak. Lenin hil eta Stalinen aurka botere borroka galdu ostean. Armada Gorriko buru izandako Trotsky kanporatu egin zuten alderditik lehenik eta Sobiet batasunetik ondoren, 1929an. Erbestean eman zuen ondorengo bizitza osoa. 1944an artelan trafikatzaile nazi bat atxilatu zuten Euskal Herrian, Hendaia eta Irun arteko Santiago zubian. Alois Miedr zuen izena eta holandar nazionalizatutako alemaniarra zen. Bere emaztea judutarra izan arren, judutarren artelanak lapurtuz egiten zuen negozioa Herbehereetan. Jacques Goldsticker arte bildumagile judutarrak adibidez 1400 artelan zituen, baina ihes egin behar izan zuen naziek lapurtu zizkioten. Bilduma horretako 22 lan, 3 kutxatan Bilboko portura bidali zituen Miedlek. Berehala eskatu zuten, eta aliatuen inteligentzia zerbitzuak haren atzetik ibili arren, Miedl Francoren Espainian babestu zen, eta artelanak gorde zituen. 1960ko abuztuaren 21an, Ernest Hemingway agurea eta itsasoa eleberri ezaguna euskaratzeko baimena eman zion Jose Artetxeri. Liburuaren hitzaurrean kontatzen du Artetxek idazle estatubatuarrekin izandako enkontua. Nola egon zen hura zezenketatik itzuli zain, eta nola gerturatu zitzaien Donostiako Maria Cristina hotelan. Asmoa azaldu zionean, euskaraz zelazko adierazi ziola eskubideengatik ezer kobratuko. 1960an argitaratu zen Angel Goenagak itzulitako eleberria. Eta orain ikus dezagun aste honetako agenda. Eta orain, ikus ditzagun egunkarien azalak.
Egunon eta ongi etorri, mila esker etortzeagatik. Mila esker zuei. Lehenbiziko eta behin zuen burua aurkezteko eskatuko dizuet. Nortzu zarete? Bueno, ni Unai Fernandez naiz. Eta ni Naiane Castañares. Eta Jai batzordetik etortzen gara. Berriozarko jai batzordetik. Ederki. Lehenbiziko eta behin nola ari zarete prestatzen aurtengo Berriozarko jaiak? Zer moduz doa? Bueno, oraindik ongi. Bai hori, esan duguna, bilerak, zakize, txotenekin elkartu, udalarekin, baina, ongi, bai. Nahiko, orain, urduri, aste bat falta delako, baina gogo askorekin. Ongi. Bestak antolatzea ez da lan makala. Zenbat hilabete lehenago hasten zarete, edo zenbat denbora lehenago hasten zarete? Jo, eske festak bukatu eta ja gutxira hasten gara. Bai. Karo, festen aurretik badugu ere jai edo egun nagusia hemen Berriozarren, abenduaren 26an ospatzen dena, eta, karo, abenduaren 26irako ere, Berriozarko jai batzordeak badu lana. Karo. Orduan. Eta inauteiak, ari gara urrengo urteko jaiak prestatzen, eta gero jai txikiak hori, abenduaren 26koa, eta inauterik. Eta hori, baina aurten izan daren urtea denbora askorekin hasi garela. Normalean hasten ginen urtarrilean, abenduan, hortxe, eta ja berandu egiten zitzaigun. Orduan, aurten denborarekin hartu duzue, eta ikusten dudanez ez duzue bakarrik udako besta hauek antolatzen, baizik eta badaude gehiago. Bai. Aurten egitaragoa ere ekitaldiz beteta. Ze izango litzateke zuentzat ezin bertzekoa den hitzordua? Nik uste dut nagusiki gu azkenean lantzen dugun gaitegia edo gehien ukitzen duguna badela kontzertuak. Bai, hori. Orduan. Ilargi pistako kontzertuak, musika eta bertan ematen diren ekintzak. Eta gero, ostegunean herri aldezarren egiten diren musika ekintzak eta baharrak eta guzti hori. Eta niretzako hori kontzertuak, urte osoan zehar prestatzen ari garena eta hor egoten garena. Eta ez direla soilik gauean ematen, badugu ere zegunetan zen, ostiralean. Bai, arratsaldean. Kontzertu bat, azkenean ez bakarrik soilik jende gaztea gerturatzeko, baizik eta helduak, hori da, bihartan dugu pixko bat guztiak egon ahal izatea bertan. Denentzat. Bai, hori da. Berriozarko jaiak, herrikoiak eta parte hartzaileak direla azpimarratzen duzue, zer erran nahi du horrek? Niretzat, orain aipatu dugun espazio hortan, edonor egon ahal izatea errespetuz eta beti denik bai Berriozarren eta bai auzo edo herri guztietan eman den konfiantzazko giro euskaldun eta errespetuzko hori gure artean, lagunen artean, ezagunen artean partekatu ahal izatea. Aurten, txupinazoa hainbat kolektiboren artean partekatuko da. Zergatik aukeratu duzue formula hori? Bueno, txupinazoa azkenean jaurtitzen duen kolektiboa edo jaurtitzen duten pertsonak bada gehiago udaletxearen lana, baina baita ere... Berez, guk ez dugu erabakitzen hori, baina noski gero hor bertan gaudela, modelarekin parean eta hori, aurten pila bat kolektibo egiten dute. Bai, Zanpantzarra, ez dakit nor gehiago orain. Daukat, Talogile taldeak, Coro Rociero, Aires del Sur... Bai. Eta aukeraketa honekin ze ustuz erakusten dela edo? Berriozarren bizitzen den edo Berriozarren dagoen aniztasuna eta horrekin batera sortu den konbibentzia edo eta sortu den herria, gaur egungo Berriozar. Aniztasuna aipatu duzue, nola islatzen da jaietan aniztasun hori? Nik gutxienez ikusten dut
egitaragoan dauden hainbat, ez gu antolatutakoa, baizik eta egitarago osoan udalak prestatutakoa ere bai. Badagoela, gustu eta pertsona askorentzako ekintzak, bai musika, bai jolasak, bai hitzaldia, kulturak, Berriozarko gune ezberdinetan antolatzen dira, azkenean espazio hori bermatzeko edo hori Berriozarko aniztasuna azkenean ikusteko eta bermatzeko toki bat guztiontzat. Bi migrazio olatu handiek eragin handia izan dute herriaren bilakaeran. Zenbateraino dira jaiak horren ispilu? Nik uste txupinazoa nor jaurtitzen duen ikusita aurten, nahiko islada izan duela Berriozarren azkenean. Eta, azkenean guztiok batera bizitzen edo elkarlanean aritzen garela egunero. Bai. Orduan, naturalki eman den zerbait, ez? Bai. Gero bertze mezu argi bat daukazue, jaietan ez dago lekurik eraso sexistentzat, ez da eraso LGTBI-fobikoentzat. Zergatik da hain garrantzitsua mezu hori zabaltzea eta azpimarratzea? Gaur egun bizi dugun gizarte honetan, zoritxarrez erasoak ematen direlako, bai egunez, bai gauez, bai helduei, bai aurrei, bai edozein kolektibo menospretsatuari, eta batez ere, guk azpimarratzen dugu gure egunean, bai, bilargi pistan, batez ere gauez egiten delako, jende pila bat gerturatzen delako, eta bertan ez dakizu nor egongo den eta zer egin ahalko duen, baina horren aurrean bai ongi erantzutea eta ongi antolatzea gure artean, bai komunikatuz bai ongi hitz eginez eta ahal bezain azkar horren aurrean erantzutea. Eta espero dugu ezer ez gertatzea, baina, beti gaude nolabait prest. Bai. Kezka horrekin, ez? Bada ezpada, adi. Aurten, puntu morea ere egongo da, ze aurkituko du bertara hurbiltzen den pertsonak? Puntu morea, urtero saiatzen gara bermatzea, eta aurten egongo da ostirala eta larunbata, goizeko 12-tatik, gaueko 12-tatik, goizeko 5 arte, hori txosnagunean, eta hori, azkenean saiatzen gara beti haiekin, puntu morearekin elkarlanean egotea, jaigune seguru bat lortzeko, eta edozer delakorik beti saiatzen gara hori kontaktuan egoten edo hori. Eta adibidez, herritar batek eraso bat ikusiko balu, zer da egin behar duena? Eske justo beste egunean egin genuen bilera bat, eta begira, txosnagunean egongo dira beti bezala 3 barra, eta barra bakoitzean bermatuko da emakume, peto morea eramaten duen emakume bat. Bertara gerturatu eta peto moredun horrek prozedura bat hasiko du, jai batzordeari eta batez ere Berriozarko talde feministari abisua emanez, eta gu erasoaren arabera edo larriduraren arabera, hasiko gara prozedura bat irekitzen eta saiatuko gara hori erasotua laguntzen. Orduan protokolo bat edo prest daukazue horretarako. Bai, ongi begiratako. Errespetua da plana lelopean, zenolako jaiak nahi dituzue Berriozarren? Hori, errespetua gutxienez, nahiz eta desberdin izan, gutxienez parean egotea eta egotea jakitea. Egoten jakitea, Elkarbizitzen jakitea ere batzutan zaila dela, baina azkenean guztiok ez dugu berdin pentsatzen, eta jaietan errespetua baldin badago, jazta, gainontzekoa baztertzen saiatzea edo gutxienez. Eta bakoitzak jakitea non dagoen eta norekin dagoen, eta
hori. Gero, jaiak ospatzea eta alkohola, hau nitzetan eskutik doaz, nola uztartu dibertsioa eta kontsumo arduratsua? Claro, hori da beti nahiko Eta erraza. claro, nahiko zaila izaten da. Hori, gau ez dakiz zer, nahiko deskontrol dagoelako, baina txosna bakoitzak ja urteak daramatan jendea dela eta azkenean gure esku dagoela esatea kontrolatu, kontu handiz, zer hartzen duzu, nola, gidatu behar baldin baduzu, hartu esa, osea, hori bakoitzak bere buruarekin kontzientizatea eta arduratsu izatea. Zuek jai batzorde bezala oroitarazten duzu ez, baina gero norberak ere bete behar duen zerbait dela, ez? Besta jarsangarriagoak ere aldarrikatzen dituzue, ze neurri hartzen ari zarete horretarako? Pues nik uste dut neurri nagusiena edo beti karteletan edo agertzen dena badela norbera bere edalontzia, bere plastikozko edalontzia ekartzea. Egia da urtero azkenean zaila da mundu guztia etxetik ekartzea, beraz txosnagunean beti ere baldin baditugu, baina hori azkenean neurri handienetako bat uste dut dela norberak bere edalontzia ekartzea etxetik ja. Eta gero, hori saiatzen ahalik eta zikintasun gutxien generatzen, eta hori zakarrontziak erabiltzea, komunak ere erabiltzea zerbaitetarako daudelako, eta batez ere pentsatzea lurrera botatzen baduzula, gero beste langile batek jaso beharko duela, gutxienez alden neurrian erabiltzea. Gero, tokiko merkataritza eta ostalaritza ere badira protagonista, zergatik da garrantzitsua herriko jaietan bertako establezimentuak ere babestea? Nik uste beti Berrioztarko komertzioak izan dituztela nahiko pisua herrian. Ez gara herri txiki bat, baina gure artean ezagutzen gara. Eta guk adibidez haiekin kontaktatzen dugu talde nafariak emateko eta edo txarangak ez ditugu guk prestatzen, baina bai txarangarekin saiatzen garela agian gaztetxean eta ibilbidea hori ibilbide bat ematea tabernatik tabernara edo hori kontuan hartzen dituzuela orduan. Bai. Nik uste dut azkenean gainera herriko komertzioak egiten dutela baita ere herria bizirik jarraitzea, orduan nahiko garrantzitsua dela eta saiatzen gara. Jaietan da jendeak gehien ikusten duen momentua, baina gero urtean zehar guztiok gaude hor japanegira edo tabernara zerbait hartzera edo. Erraldoiek eta kilikiek ere protagonismo handia dute, zergatik dira hain maitatuak belaunaldi desberdinen artean? Niretzat beti izan dira nahiko espezialak, beti gustatu zaizkit eta ez dakit Berriozarren badauzkagun lau erraldoiak ere herria errepresentatu edo bai. Errepresentatzen duela. Eta beti txikiei edo txikiak gurasoekin beti badaude. Beti ikusten bai txupinazoan, bai kaletan, bai. Ni txikitan agian ez dut izan hainbesteko ez dakit ilusioa erraldoiengatik, baina beti, azkenean Berriozarko jaietan ez dira soilik goizetan ateratzen, txupinazoan ere egoten dira plazan, eta urtean zehar egiten diren edozein egun edo jaietan ere ateratzen dira, beraz beti daude presente. Nik uste nahiko irudi garrantzitsua dela, beti edozein Berriozarko tabernara egiten zara eta badauzkate hor erraldoiak, eskulturan. Erran dezakegu Berriozarko biztanleak direla beraiek ere. Bai. Txikientzat hainbat kalejira eta jarduera daude,
Ze prestatu duzue etxeko txikienek ahalik eta gehien gozatzeko? Ba, hori ere bai udalaren esku dagoela gehiago, baina nire gogoratzen dut txikitan uretazko zezenetara joatea, gero Gaueko zezena ere. gaueko esuzko zezena, musika ere bai gurasoekin joatea Eguzki plazara edo hori txotetara o lo que sea. Berriozarko paiazoak ere badiela. Bai, erraldoiak, hori. Bai. Eta helduentzat, ze prestatu duzue? Ba, helduentzat nik uste eskaintza gehiago dagoela. Zuen aldetik Agian, behintzat bai. Bai, eskapatzen zaigu pixko bat txikien egitaragoa, baina, bueno, beti dagoen ez bermatua ere, pues, baina, bueno, helduentzat, pues hori, azkenean kontzertuak, Bai, gure esku jarri pistako kontzertuak. bazkariak, bueno, larun batekoa, udaletxearekin batera, baina, bueno, gero larun bateko, nola esaten da, orain ez zaitate galtzen, kopa edo barra, Bale, pues, bai. azkenean jai batzordeak ere antolatzen du, eta, pues, bueno, Ba, pilota partidua. Bueno, egitarau zabala dagoela. Bai. bai. Txikientzat eta handientzat, bai, jai batzordearen eskutik eta Bai. eta udalaren eskutik. Herri bazkaria ere izango da. Ze espero duzue herri bazkari honetatik? Ba, justo pasaren urtean berra hartu zen ohitura hau egiteko bazkari hau larun batean eta nahiko arrakastatsua izan zen. Jende pila bat etorriko da, baina hurrengo urtean jende gehiago etorri ahalko den. Ez dakit non sartuko garen, baina espero dugu bazkari herrikoi edozein bat bezalako izatea eta guztien artean hor dantatzen, edaten, bazkaltzen, gustora egotea kuadrillakin eta Menu tradizionalagoa eta aurrentzako aukera ere badago. Zenbateraino zaintzen dituzue familien behar desberdinak? Ba, bueno, nik uste dut, guk ez dugunez antolatzen eta gehiago udaletxearen kontua denez, bazkaria, bueno, badugu, pues, azkenean menu vegetarianoa, veganoa, zeliakoak ere badute eskatzeko, txikientzako menua. txikientzako ere, eta, bueno, nik hori ez dakit Osea, zenbateraino guk. guk berez gara laguntzaile bezala hor. Ja, zuek agian ez duzue ardura hori, baina laguntza gisa zaudete. Hori, eta aldo gure egitea eman Eta proposamenak egin. Hori, hurrengo urtean agian hau edo beste edo, hori, nik uste, agian bai udalak ematen duela diru laguntza, baina, eta bai agian ez dela bazkaririk merkatu, merkeena, badakigula, baina, bueno, beti hor badagoela ere bakoitzak nahi duena egiteko, eta edo gero berriz elkartzeko, gero daukagulako musika, txarak eta bar, beraz, hori. Gero, bertze data garrantzitsu bat, abuztuaren 30-ko kaldereteak. Zer du berezi ekitaldi honek? Ba, niretzat, nik gutxienez ez naiz askotan joan. Ni ostiralea geniz, igandea oso urrun nahiko... Ostirala igandea, bai, hori da. Baina bai, hori, basoa pasalekuan eta San Agustin kalean bai elkartzen dira la familia pila bat, kuadrilla pila bat, eta giro nahiko ona ematen dela. Bai, giro ona ematen da. Hori, gero ja, agian ez dakit hainbat gazte egongo garen, ja... Igual, agian hor badaude, ja, gehiago, helduak eta txikienak, herriko helduenak eta txikienak. Baina, bueno, nik uste dut politena badela, azkenean norberak bere kuadrilla, familiarekin antolatzen duen bazkari bat dela. Ez dela agian guk edo udaletxetik ematen dugun bazkaria, baizik eta ja norberak antolatu behar duen. Autogestionatzen dela... Erdi improvisatutako zerbait. Bai, hori da. Udalak bai antolatzen duela lekua ez dakit zer, baina...
Baina bazkaria bera improvisatu egiten du bakoitzak. Beraren kontu hori, ja. Jaietako egitarauan, elkarte eta kolektibo unitzek parte hartzen dute, zenbat lan dago honen atzean? Nahikotxo. Bai, gure esku dagoena, soinu teknikarekin hitz egitea, taldeekin hitz egitea, barrak antolatzea, edaria, hau bestea, bilerak ongi protokoloaz ongi informatzeko, ongi antolatzeko, taldeen afariak, badago nahiko gero gestionatu, ordutegiak ongi finkatzea, ez solapatzeko gauza bat bestearekin, eta orain ez naiz heltzen hona, eta gero bestera, eta, bueno. Egitaragoa ikusten dugu eta oso polita dago, baina horren atzean badagoela bilera andana bat. Nire ustez azkenean herriari ere ematen zaion erantzuna, gero atzean taldeei ematen zaien erantzuna, soinu teknikariari ere, azkenean saiatu behar gara guztion beharrak asetzen. Orduan, ez da lan erreza. Ez, bat ere. San Esteban erretiratuen eta pentsiodunen elkarteak ere jarduera ugari antolatu ditu. Ze ekarpen egiten diote adinekoek jai giroari? Beti badaukate kriston martxa, ez eta helduak izan beti hor badaude... Nahiko aktiboak. Bai. Dira bigarren gazteria, berriozarko bigarren gazteria, nik uste. Eta gutxienez, nik asko disfrutatzen dut haiek ikusterakoan, eta gustatuko leitzaidake hori jaietan orain den bezala, nik adin hortara izisterakoan, horrela egotea, herrian integratua eta gazteriarekin, hori guztiekin, egiten dituzen ekintzak eta giroak eta jakinduria ere hor egotea. Bai, eta beti saiatzen gara agian ekintzaren bat konpartitzen edo ni adibidez jaietan batzutan ez beti larun batetan pasatzen naiz handik eta nire amonarekin egoten naiz edo bestearen lagunaren amonarekin, aitonarekin eta horrela azkenean nahiko elkartasuna edo bai. Eta kaso gazteek trukoren bat eskatu beharko diezue, martxa hori mantentzen ikasteko, ez? Bai, vamos. Lista bat egitea eta esatzea gorreo edo, que sea. Bermut musikala, kontzertuak, DJak, zein da zuentzat jaietako kombinazio perfektua? Niretzat, gutxienez, bazkaria, musika, agian niretzat larun batekoa. Bazkaria, musika, ergirolak, gero ja buelta musikara, kontzertuak, eta hurrengo gunean ja gau osoa hor pasata gozaltzera joan eta dianak. Bai. Eta jalotara, bestela, baina... Niri ere, nik uste dut larun bata dela nire egun nola garrantzitsuena, baina, ostegunean ni dantzaria naizenez ere, nahiko gustatzen zait, zu hori herrikirolak egiten dituzen erara, ni dantzaria naizenez, ja goizetik maiordomoak ateratzen dira, dantzariak ere, badago, ze gehiago dago, bazkaria, ronda kopera, nahiko polita da. Bai. Orduan, jai batzorde gisa bakarrik ez, bertze gauzak ere egiten dituzu. Bai. Ero Txutxin Ibañez, Los Catatos, Izurko Errondaia, DJ Maxi, gitarauari begiratuta, dirudi ez dela inorretxean geratuko. Espero dugu, ez. Bida zuen helburua, ez? Bai, kalean egotea. Bai. Jaietako unerik zailena zein da zuentzat? Jaietan edo... Aurreko prestaketak, jaietan bertan, jaien ondoren... Niretzat aurreko bi astea. Aurreko bi astea, urtean zehar antolatzen jaten zara Berriozarko 26a edo inauteriak, kontzertuak, jaiak ja abuztuan dira, oraindik geratzen da pila bat, baina gero ja izten dira aurreko bi asteak eta bilera, txotna,
nik uste dut urtean zehar egun solteak direnez, badugula igual pues espazio gehiago edo denbora gehiago guztia prestatzeko eta ondo prestatzeko, baina jaiak badira azkenean pixka bat beti astunak prestatzeko, pues hori, lehenengo bi asteak badirelako nahiko bilerak eta guzti, baina... Eta hori egongo dela jendeak, baina askoz gehiago lan egingo duena, eta vamos, seguro hor jaietan da maituko dela onaino. Bakoitzak bere lana ez da. Gero, jai batzordean antolakuntza edo nola izaten da? Nahi duen sar daiteke, nahi duen atera daiteke, urte batzuk egin behar dira? Orain arte horrekin izan dugu nahiko gora berak, ze egia da berez orain arte ez ginela ez elkarte bat, elkarte bat. Eta bai jendeak esaten digula, gustatuko litzateke jaietako kontzertuak prestatzea, edo ideiak aportatzea, eta nahiko zaila izan dela hori koordinatzea, nik gutxienez niretzako beti egon da antolatu nahi duen eta erantzukizunak hartu nahi dituen pertsona oro gonbidatua, baina egia da niretzat oraindik badaukagula lana, gero eta gehiago errepresentatzea herria, gazteria eta gehiago mugitu nahi duen jendea. Oraindik eratzen zaigu eta ea hurrengo urteetan horri aldaketa bat eman aldiogun eta... Eta jendeari gonbidapena ez da? Bai. Nik esan behar nuen, azkenean jai batzordea ez gara beti gu izan, nahiko gazteak gara, eta beti egon da gora bera bat jendeari dagokionez, ez gara beti pertsona finkoak uste dut, eta nik uste dut badela azkenean gogoak dituen pertsona oro gonbidatua dagoela, baina azkenean lana da eta etxaten den pertsona pentsatu behar duela ez dela bakarrik lau proposamen botatzea eta nire etxera joatea. Benetan sartu nahi baldin bada norbait gonbidatua, baina lana egiteko eta erantzukizunak hartzeko. Azkenean zenbat eta jende gehiago orduan eta ardura gutxiago bakoitzak, ez? Claro, bai. Baina, hori, nik... Baino lanera. Argi utziko nuke, parrandetan ere lan egin behar dela, osea... Eske hori askotan ez da ikusten eta... Parranda egin ahal izateko norbaitek, bertzen norbaitek lan egin behar du, ez da? Bai, asike hori. Eta lanean parranda ere egin daiteke. Bai, normalean horrela dela, baina... Xaloa Telebistak Berriozarko jaiak gertutik jarraituko ditu. Ze gustatuko litzaizueke herritarrek ikustea telebistan? Igual honen arira, lehen hitz egin dugun arira, azkenean jaietan badagoen badauden kontzertuak edo ematen den programazioa, baina nire ustez ere agian atzeko lan hori ez, goizetan pasatzen diren garbitzaileen lana ere, edo eta ez dakit. Hori, goizero esaten den jendea dena garbi egoteko, dena bere lekuan egoteko, kulturakoei, peinei, elkartei, guztiei. Antzeko lan hori ere ikustea, baina, baita ere. Orduan, egitaraua bai, baina egitarauaren aurretik doan momentutxo hori ere. Bai, guztiok ongi pasatu dezakegu, baina ongi pasatzeko bertan jendea egon behar da. Zerbait esateagatik, Zein da Berriozarko jaietatik kanpotik datorren pertsona batek gehien harrituko duen gauza? Niretzat harrigarriena osteguna da, herria, ez dakit beste herrietan ala egiten den, baina gutxienez gurean Alde Zaharren egiten den egun osoko egitaragua. Eta agian betik, ez dakit, etortzen den jende pila eta anitza, ez dakit. Bai, eta nire ustez ere aurten atera dugun kartelazoa. Bai. Kontzertuei dagokionez, nahiko onak etortzen direla, eta
Claro, hori ja udalarekin nor negoziatzen diru, ezakit zer, Hori ja zailagoa da, baina, bueno... Bueno, baina zerbait lortu duzu, ez da? Kanpo bilen gutxienez zerbait, hori, guztientzako jaiak egotea. Eta jaiak amaitzen direnean eta herria berriz ere lasaitzen denean, ze gelditzea nahiko zenukete? Oroitzapenak, parte hartze handiagoa izan dela? Batez ere oroitzapenak, ze beti edo kuadrilletan edo gazteak elkartzen garenean, beti gaude, jaietan ezakit zer, jaietan aguna, ezakit, osea beti oroitzapenak daudela, bai juergan, bai prestatzen, bai edo non, baina nik hori. Bai, nik uste dut oroitzapenak direla gero motibatzen gaituzten motorea edo, bai. Hori, oroitzapenak motibatzen eta agian mobidak desmotibatzen. Bai, baina, hori alde batera utzita, bai. Oroitzapen onak izan daitezela, ezta? Bai. Beno, eta azken galdera, Xaloa Telebistako ikusentzule bati Berriozarko jaietara etortzeko arrazoi bakarra eman beharko bazeniote, zein izango litzateke? Batek baino gehiago ere balio du, egunez egun badagoela pila bat ekintza, pila bat gauza, edo zein herritan bezala. Baina, beti egiten dugu, nik uste, Berriozarren nahiko gauza pila bat dauzkagula eta ongi antolatuak gauza bat besteren atzean, eta ez badaukagu udalak antolatutakoa, elkarteek antolatutakoa, edo guk txosnetan antolatutakoa. Orduan, animatzea, etortzera animatzea, eta... ongi pasatzera etortzea. Gure kartela disfrutatzea, eta... Eta errespetuz egotea, eta gainontzekoa, ongi pasatzea eta aurrera. Beno, mezu horrekin bukatuko dugu elkarrizketa, mila esker, bikote, gurean izateagatik, eta bestak ongi joan daitezela, eta oroitzapen on pila bat izan daitezela. Eskerrik asko. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur, giro freskoa eta zaparrada batzuk ipar isurialdean, goizean. Arratsaldean atertu eta argitzera egingo du. Euria eta zaparrada kantauri isuraldean eta goizean egingo ditu batik bat, batez ere kostaldetik gertu. Arratsaldeak aurrera egin ahala, ordea, atertu eta ostarte zabalak zabalduko dira. Goizean ez da baztertzen kostaldetik gertutu gomoi ekaitzak izatea. Hegoaldean ez dugu euririk espero eta goizetik irekiko dira ostarteak. Ipar-mendebaldeko haizea bizia ibiliko da goizean. Arratsaldean ipar-mendebaldera egingo du eta bareitzera. Larunbatean, tenperaturak gora eta giro eguzkitsua. Temperatura maksimoak 25-26 gradu ingurukoak izango dira, kostaldean. Eta 28-30 gradu ingurukoak barnealdean. Goizean goiz, behi-lainoa sortuko da, baina berehala jasoko du, eta zerua nahiko garbi egongo da. Arratsaldean bero hodei batzuk geratuko dira, eta litekeena da zaparradat gomoitsu batzuk egitea ekialdeko zenbait lekutan, batez ere Nafarroan. Ekialdeko haizea ibiliko da, eta ipar ekialdekoa gailenduko da, ipar partean eguerditik aurrera. Hauxe izan da gaurkoa, espero dugu zuen gustokoa izana eta hurrengora arte. Ongi izan! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.